Paper horriaren gainean zenbait lauki behar dut erabaki. Nun kokatu burutzean ta zein toki izanen denenean. Argia itzala nun astean dabatan ala bestian. Argitzala Haupa Jurgi, hemen elkartu gara Azparneko txoko eder honetan, aitzaki bezala hartuta, disko berria kaleratu duzula, Argitzala izena darama, zure musika bideko 3. emaitza. Noiz hasi zinen disko hau prestatzen? Kanta hauek edo aspalditik duzala buruan, banan bai gero prozesu hortan serioski edo konkretuko izartzeko erabaki nuen Uliz Gomonden etenaldia erabaki genuenean, eta hots esango nuke 24. urteko astapenean hasi naiz. Urteak atzera ezagutu zintudanik, Willis Drummond egitasmoan, gero orain bat kolaborazio egin dituzu, zura taldean ere ibili zinen eta azken urtetan erabatera egitasmoan, baina astapenak, orain dela kasi 20 urte, Willis Drummond taldean. Bai, hori da, ezagutzen nauen jendeak egien ezagutuko nahuela Uliz Gommondetik. Gero bai, hori zuraren diska batean parte hartu nuen eta haiekin bira egin, erabaterarekin ere bi diska argitaratu genituen eta bi bira egin. Eta gero hemengo ere Bebe Aixa taldearekin egin du diska bat eta beste kolaborazio batzuk. Baina nire aktibitate nagusia edo goi urtez izan da Uliz Gommonden aritzea. Eta dola orain 9 urte hasi nuen nire bakarrako hilbide hori, gaur pixkat berpizten dudana. Izan ere, Willis Drummonden etenaldi batean sortu zenuen ekiza egitasmoa, barnean zenituen kantu batzuk ateratzeko asmoz, kasi 10 urte egin dituzu ere bakarkako bide honetan, aipatu bezala, debuteko diskoa, Amanita Estudioetan grabatutako zuzenekoa, eta orain berriki kaleratu duzun Argitzalak lana. Bai, esango nuke atera nuen lehen bakarkako diska, atera zen pixkat eskema berean. Uliz Gommondekin pausa bat markatu genuen, eta nik uste nuen gara jartan nahiko fase ilun batean nengoela, eta nengoela musika utzi eta hori. Baina kanta hauen dituen gordeta eta erabaki nuen diska bat egitea hauetik. 10 urte berantago beste zerbaitetan naiz, gogotsu nintzen kanta hauek egiteko, zen banuen gogoa sortzeko bakarrik eta sortzeko manera berri batean ere, pixkat diska bat autonomia osoan eginez, eta hori zen pixkat desafioa bezala, beraz bazen lehenik kantak sortzea, baina baita ere prozesu hortan zerbait eramatea astapenetik bururaino bakarrik, eta hori da izan da pixkat ere eksperientza. Lehen diska ateratzean, atera nuen zerbaitetaz libratzeko nolabait, eta ez duen ere buruan izan astapenean zuzenean aurkeztea. Eta aurkezteko erabakia behar hartu izan nuenean, erabaki nuen joatea bakarka. Eta ez egoteko bakarrik gitarra hotxarekin, hasi nintzen looper batekin lan egiten, hori loop station bat, bukleak egiteko. Eta azken finean hori bilakatu zen pixkat formula, eta 10 urtez eman ditut kontzertu handana bat formatu honetan. Orain berriz ere hori dut asmoa, azken finean diska bat sortu, diskan badira tresna eta gauza ezberdin asko, baita musika estilo ezberdinak ere. Baina bai gero zuzenekoetara berriz ere lehen fase batean beren aurkeztuko dut bakarka. Ideia baita pixkat jendearekin parez pare egotea kontzertutan, areto txikitan eta Euskal Herriko osoko musietan. Parte hartu duzun egitasmoetan argi dago agian musika norabidea, Willis Drummondrekin rocka zen nagusi, rock sutsua, moldare ezberdinetakoa, garaian, baina ekizarekin nun kokatzen duzu zure burua? Nik esango nuke diskaren izenak Argitzala justuki da kantu baten izena, eta kantu horretan aipatzen dut nola kostatzen zaidan bizitzan eta musikan lauki batean sartzea. Eta beraz dut ekizaren proposamena dela pixkat laukietatikat edo estilo ezberdinak ero nahasten dituela. Eta hori erabaki dut ere asumitzea. Uste dut nuela ere pixkat kliseetetatik atera eta ez egon nolako artista mandarikatoren personaian edo rockeroaren personaian. Nuen erakutsi zer nahi zen, nire bisai edo nire aurpegi ezberdinekin ez. Beraz diska horretan badaude kantu oso lasaiak, oso intimistak,
kantu oso biluziak ahotsa eta ukulele batekin, eta beste batzu teklatu batzuekin, beste batzu rockeroagoak. Eta uste dut ez dutela bata bestaren kontra joaten ere, baizik eta elgarrekin zerbait formatzen dutela, eta igual hori dela nire irudia, beraz hori zen ideia pixkat. Laukietatik kanpo egotea, hori asumitzea eta proposatzea zerbait aski zabala. Etxi dut, eta bizkarra eman diot. Korridore, ez ezagun untan, argian undan, bilatzen dut orain. Etxi dut, eta bizkarra eman diot. Argitzalak diskoaren grabaketak badu berezitasun bat, 1000 leku ezberditan grabatua dago, hasteko hemen Azparnen, gaur egun Bizizaren etxean, eta bestetik Taitin. Olako diska batean lan egiten dudanean, sartzen naiz hortan, murgiltzen naiz hortan, ez? Eta beraz, egiten baduzu hori beti leku berean, oso errepikakorra bilakatzen da, eta pixkat itogarria ere izaten alda. Eta hor naiz eta proiektu berean lan egitea, fase bat egitea Euskal Herrian, gero berriz fase bat Taitin, gero berriz fase bat Euskal Herrian, eta hola mugitzea, oso aberatsa izan da. Alde batetik airez aldatzeak hon egiten durako, beste alde batetik maite mindu bainaiz Taiti eta Polinesiarekin, eta beraz horrek ere suraski bere influenzia badu musikan. Ez musikalki igual, baina bai sentitzen nuen, giro horretan diskan nahiko presentea natura eta hori, eta uste dut horrekin badura ikustekorik. Eta gero beste abantaila kanpoan egotea diska bat egiteko, da askoz gutxiago moztua zaudela zure lan prozesuan, ez? Hor nintzen pixkat bakartiagoa edo, eta beraz pasatzen dituen zinez egunak eta egunak diska horretan murgildua, eta prozesu oso intensoa izan da, eta momentu berean gogorra eta gozoa, horako zabait. Eta hori egiteko lehen erabaki bat, zuk zeuk grabatze diskoa, zuk zeuk dituzun lanabesekin. Bai, hori da, horako diska bat ateratzea autonomia osoan edo, baitu arrazon ezberdinak ez. Bata erraren dugu ekonomikoa ez eta aldera ero, ikusiz gaur egungo panorama musikala. Erabaki nuen diska bat edo estudio bat pagatza baino, diru honekin erosiko nola materiala nigunak egiteko, horrek ematen baititera aukera, orain digoiti beste kanta batzuna medut egin ere, egitea nik dudan bezala eta beste estudioik pagatu gabe. Beste gauza zen, nahi nuena hori askatasun osoa izan, nahi dudanean zerbait berriz hasteko, aldibidez zerbait grabatu, nahastu, eta nahasketa eta gero nahi badu beste ahots bat gehitu, nuen aukera hori, beraz askatasun oso bat prozesuan. Eta hirugarren arrazoina beraz izan da artistikoki, zinez banuela gogoa nigunak egiteko dena, eta batez ere ekoizpen hori ekoizlea izatea, hots soinuak hautatzea, tresnak hautatzea, libre izatea orain arte erabiltzen dituen tresna batzu edo efektu batzu erabiltzeko. Eta erran bezala, plazeraz gain eman ditela aukera, beti pozik izan arte prozesua bururaino eramatea. Eta hori zen da desafioa, landirosa hor ere, baina azken finan lortu dut eta egiarrateko nahiko pozik nago emaitzarekin. Aipatu bezala lehen aldean kantu xumeagoa daude, musikalki soilagoak, bigarren aldean berriz rock banda bat izango balitz bezala aritzen zara, kantu osatuagoak, kantu beteagoak, bestelako giroetan datozen kantuak, diskoan ere bada izenburarizo nolabaiteko argitzala, ez? Astapenean ez nekien nola antolatu hori, tracklista antolatzeko hori ez nekien ze ordenean ipini, eta azken finean erabaki nuen hori. Egitea pixkat alde bat, jango nuke jendeak gutxien ezagutzen duen ekizarekin, eta igual beste aldean kantuak igual gogorat eramaten dutena gehiago Uriz Romonen kanta batzu, edo erabaten kanta batzu. Horrek ere ematen ziren aukera diska hasteko noizbehinka kantarekin, eta hori zen behar astapenetik nuen gauza argi bakarra. Kantu horren introa jo nuenean lehen aldikoat, zola pixkat nahi gabe. Pentsatu nuen, hau da perfektua diska bat hasteko, eta beraz, baneken diska honekin hasiko zela, eta hortik izan da joko bat pixkat ari bat bezala, edo egitea ordena bat hautatzea, eta horrela atera zen azken fina.
begiak ideki nituen, begiak ideki nituen, albezain handi, albezain bat argi, sartakidan ilunperaino. Argitzala diskoak 11 kantu biltzen ditu, eta gaur egun bizi garen aroan gauza bitxi bat. Ez dago ez kantu moldaketarik, ez kolaboraziorik. Diska hori ikusi dut sorkuntza bat bezala, baduala ere alde artistiko bat edo. Eta beraz da nire sorkuntza eta ez dut beharrik sentitu kanpora joateko, eta kontrario, ideia zen pixkat erakuste, nire buruari erakusteo zerta ez gai nintzen, eta zer aterako zen bakarrik egiten manu. Beharrezko featuring horren garaia ez dait bat ere gustatzen. Sain dut bai, maite dudan artista batekin zerbait egitea, plazerekin egingo dut beti. Agertzen den gomita bakarra da japones bat. Ez dakira ero hona izela, baina nire grabaketa bat egin nuelako horako Japonian egon nintzenean denda batean, bazen irrati bat piztu bat, eta grabatu nuela pixkan nahi gabe. Eta asko gustatu zain soinu hori, beraz sartu nuen dikantu batean, baina hau da nire featuring bakarra. Bertsionerak ere ez ditut ipini, simpleki nuelako neko kanta nireak, eta azken finean ez duen behar hori sentitzen beste norbaiten kanta bat ipintzeko. Diskoan instrumentu ugari sartu dituzu, hor daude gitarra, kukelelea, gero ere ordenadorez egindako musika ere badago, perkusioak, sinteak eta bestelako giroak badaira. Importante izan da, zuk zeu grabatze diskoa aukeramen dizulako guztu joetan sakontzeko. Esan daiteke, uneko ekizaren diskoa dela hau. Bai, esan daiteke hori, nik dudala dena egin, hori zen nire desafioa. Manan hor nuena zinez helburu bezala, zen nire buruan agertzen ziren ideiak zeuden bezala ateratzea eta egitea. Beraz, denbora asko izan da, eta ni ez naiz piano jolea edo olako tresten jolea, beraz, nontaz ibiltzen naiz sortu arte. Horrek ematen du aukera ere gaur egun kalitatezko midia izatea eta soinu teknikak eta abar. Eta beraz, plazera asko hartu dut, justuki eramaten prozesua sentitu arte barnean neukana kanpora atera zela. Eta hori zen pixkat nire desafioa. Ejan behar da, kantu hauek batzu sortu ditut zinez diska grabatzen duen bitartean, idei batzu grabatu eta hortik kantu bat egin. Beste batzu sortu nituen duela zenbait urte, eta beraz batez ere kantu zahar hauek nahi nituen bururaino eraman ateratzeko eta kantu hauez libratzeko. Aipatu ditugu, diskoan dauden tresnak eta bestelako instrumentoak, baina esan daiteke zure musika bidean, zure ezaugarri bat zure ahots izan dela, ez? Disko honetan badira ahots jolas ezberdinak, efektuekin jolastu duzu ere, baina esan daiteke ekiza nabarmentzen duena ahotsa dela. Nahi nuen ahotsa izatea diska horren aria, ez? Egan dugu musikalki bazela gauza oso ezberdinak, eta beraz, behar zen ala ere homogenitate bat mantendu, eta usut ahotsak eramaten duela hori. Baina hala ere ez duen nahi ere errepikako izatea eta ahotsa izatea beti berdina, eta beraz, hasi naiz aniz jolasten bai melodiekin, lehen gauza, importantena. Gero horret gain ere ritmikoki ere gauza batzuk probatu ditut, eta gero hasi naiz batez ere ahotsaren soinua lantzen asko, ekoizten, batzutan oso gordina utziz, eta beste batzutan asko jantziz edo asko moldatuz. Batzutan mantendu zorako soinu bintage bat edo saiatu sortara joaten, eta beste batzutan ere soinu askoz modernoetara joanez. Hala ere, badago disko honetan pertsonai importante bat eta diseinu lanak egin dituen artista dugu. Zein da? Diska horren portada egin du Baionako artista batek, Zaha Labon izenekoa. Ezagutu dut, eta berak ezagutu nau, diska hori egiten duen bitartean. Eta plazer handia izan da, entzunaraztea nire diska, aurretik ezagutzen ezin duen norbaiti, baita ere letrak irakurraraztea, eta ikustea, pertsona honi zer inspiratuko zion ez diskak. Bidali nion hori dena, eta ordu pare bat berantago, bidali zidan lehen maketa bat oso horbildena portada erabiltzeko horretik. Eta azken finean ikusi nuen eta segunduan jakin nuen hori zera diskaren portada. Erabaki zuen berak sartzea horako bakarrik paper batzu, kolore ezberdinetakoak, badaude suriak, beltzak, ilun eta argitsuagoak. Bada itsasoa ere nunbait baina kasik ez duguna ezagutzen, badira testura asko ezberdinak, eta testurek
badutela leku hainitz diska hortan. Bai, hitzetan, baita ere soinuetan ere, esatu zerbait egiten oso testura duena, ez dakit, nahiz eta soinu bat izan, duitzen zait, badutela testura bereziak tresna bakoitzak, badutela horako testura bat. Hori bururaino eraman dugu, biniloan erabaki dugulako egitea binilozko portada bat aldrebesko kartoi batekin, beraz, diska eskuetan hartzean ere, nabitzen da, badurela testura ere unkitzen, eta uste dut, horrek denak bat egiten dola musikarekin, letrekin eta diseinuarekin. Galtze baten korapiloan, itzaruntura ahoskatzean. Adats anonimo baten parian, dardara sentiarazten aldiran, aluzinazio bieskorrian. Diskoari Argitzala izena jarri diozu eta letretan ere badago nolabait hori islatzen duen egoerarik, ez? Ez da disko monografiko bat, baino badira Argitzalaren inguruko hausnarketa anitz kantuetan zehar. Ni hartu naiz diska amaitzean, naturak edo elementu naturalak badutela leku hainitz. Hori asko, jadanik nire letretan bazen asko itsasoa eta hori, hori gara igual mendia ere gehiago hartzen dela eta ibiltzearena eta horako gauzak bizitzaren plazer sinpleak, oso garantzitsuak ez, gure osasunarentzat eta gure osasun mentalarentzat. Beraz, hauek hor dira, horrez gain leku hainitz dutela sentimenduek edo sentimenduekiko dugun ahemana, eta hori bizki importantea iruditzen zait. Jende batzuentzat izango da gai harin bat edo, eta nik uste dut gai oso politikoa dela gaur egun konektatza gure sentimenduekin, eta beraz oso importantea iruditzen zaidan hori transmititzea ere disko hortan. Jurgi, 20 urteko bidea osatu duzu kasik musika bidean, esan daiteke Willis Drummondrekin abiatu zenula bidea, eta orain 20 urte beranduago hemen zaude, ekiza aurrera eramaten, eta denbora tarte honetan konstante bat izan dena euskararen presentzia zure kantuetan. Nik euskararekin izan dut historio aski berezia, euskaldun zaharren zerako amak transmititu ziren euskara, gero galdu eta gero berriz ikasi dut, eta euskara berriz ikasteko lehen gogoa edo piztu zitzairen musikaren bidez, Mikel Laboa, Negu Horriak, behin horiagoetan aipatu ditut. Eta hortikan beti gondan ere baitan hori, azken finean naiz eta eguneroko bizitzan egia gateko frantsesa zureski nagusia izango da eguneroko bizitzan, artistikoki eta sortzeko momentuan nahi dut euskara hori segitu, eta ez dut ikusten nire burua beste hizkuntza batean kantatzen, hori espero dut ere dela pixkat sentimenduak adierazteko nire hizkuntza bezala ikusten dudala. Eta ez dakit, bada noski, zerbait militantziaz ere egitea, ikustea, eta galdera da, guk ez badugu egiten nok egingo du, azken finean oso gutxi gira janik eskualdunak, oso gutxi gira eskolen artean eskolazko musikariak, eta beraz hori dut inor epaitu gabe, nik nire erabakia hori izan da, eta aski naturalki izan da, eta sinpleki horrela ikusten duelako nire burua, eta nire kantak adierazteko hizkuntza aproposena ikusten baitut. Kontzertu bira Euskal Herri osotik izango da, eta batez ere leku txikiak hautatu dituzu diskoa taularatzeko. Bai, hori da ideia. Albezan bat kontzertu denbora txiki batean, sinpleki egiarrateko esena tokia faltan botatzen baitut, orain nik pasatu ditu 2 urtek hasik asteburu joz, eta hor badu urte bat eta erdik hasik ez duela kontzerturik eman. Beraz, banuen gogoa botatzeko eta diskaren aitzakia nuela, banuen gogoa joteko jotzen. Gainera, bazen zerbait hori pixkat azken garaietan eskolegian handitzen dituden makroebentoen fase hortan, nire nuen pixkat ere lauki hortik atera eta kontrarioa proposatu. Eta beraz, ideia zen albezan bat kontzertu ematea, eta batez ere joatea jendeen gana, ez nire ganatzea jendea, baizik eta nire joatea jendeen gana. Eta batez ere nuen azpimarratu hori dela ere, ustez, euskal kulturaren, euskal izenaren altxor bat. Ondo da, erakustea gaur egun euskara gai dela horako leku handiak betetzeko, areto handiak betetzeko eta abar. Nosut horretu barri dela ere, gure ADN-a eta gure mamia, gure euskararen kulturarena hori dela, eta urte osoan zehar badaudela jende pila bat kontzertuak antolatzen militantziaz edo pasioz,
eta nik nahituen jende hauek eskertu eta nenuen olako lekuetara joan jotzera. Ideia da aldi honetan egita zabait aski xumea, oso kontaktu zuzenekoa. Hori baita nire gaur egun pentsatzen dira kulturari buruz ez. Azken finean, uste dut laborantzan lortu dutena, hori pixkat salmenta zuzena eta harreman zuzena sortzea, uste dut kulturan ere hortarun zibiltzea edo nahiko polita esaten alda eta erabaki dut berriz ere kontzertu hori bakarka ematea. Beraz berriz ere joango naiz kontzertuetara, nire gitarrarekin, nire hautsarekin, beste tresna batzurekin ere, ukulele bat eta bar, eta batez ere berriz ere loop station batekin, berriz ere jolasteko nire soinuekin eta bar, baina ideia da egotean ni bakarrik ezatokian jendearen parean. Diska orain atera dela, lehen urrengo etapa izango da zuzenean festera. Lehenik Euskal Herrian, esan bezala izango dira 21 kontzertu Euskal Herri osoan. Laster iragarriko ditut kanpoko data batzu ere, bai Espainiar estatuan, bai urrunago, Japonian, berriz ere Polinesian, eta hori dena 25ean. Eta 26ean nahi nuke bueltatu beste proposamen batekin, oraindik ezin dudala aipatu. Ederki Jurgi, gozatu dugu zure diskoa entzuten, gozatu dugu elkarrizketa honetan, eta orain zuzeneko emanaldiak gozatuko ditugu, beraz, eskerrik asko gurean izateagatik, eta ondo joan da dira. Esker zuri, bisita bat. Bai.